Udalan izenean dator, alkate bezala, eta lehendabiziz zorionak eman nahi dizkizuet, guztionengatik. Egia da inaugurazio ekitaldi gutxiko garaia deula, ez? Krisialdia diela eta. Baina, bestaldetik ere, egia da, arro gaudela eta personalki esan dabe, arro modukoa dela, hezkuntzari eta euskarari lotutako inbertsio batean jartzea aleginak. Azken finean legegintzaldi honetako hemen egin inbertsioa izango da kopuru handiena jasoko duena, eta hezkuntza eta euskarari lotutako inbertsio bat da udal batek egin dezakeen momentu honetan inbertsiorik onena, ziur nago horretaz. Lan asko egin dezuen, guztiok, hemen zaudeten asko eta asko, merezi izan du aleginak, merezi izan du egindako esfortzuak, etorkizunak merezi duelako, Usurbilek merezi duelako eta baita ere Euskal Herriak merezi duelako. Zorionak beraz guztioi. Personalki ere, esan nahi nuke, ungituta banagoela nola baita esateko. Ez ni ez nahi hemen ezintutako personal nintzen, nonbait goizegi jaio nintzen, baina egia da etxean, etxeko giroan, oso zuzenean bizi izan genuela ikastola, udarregi ikastolako sorreran eta ondorio guztiak, ez? Orduan nolabait zirkulo horrelako itxiera bat ematea eta kasualidadea gaur horrelako ekitaldi batean egon ahal izatea, indar berrikuta agertzen den ikastolari ongi etorria emateko eta ez dakit, ikustea garapen honetan aurrera pausoak ematen ari diela, ez? Benetan pozgarria da niretzat. Herritik sortutako proiektua da, herriarekin sentitzen duzuena, herriarekin hazten dena, jarraitu horrela, eskerrik asko Euskal Herriak eta Usurbilek merezi du eta eskerra etorriko da geroak eskertuko duen eta mila esker guztioi.